Aparkatu duzu? Etorri honantz. Norantz kasua. Kaixo, zer moduz? Gaur zein norabidetara jo adierazten ikasiko duzu. Lehengoan mendirantz abiatu ginen kuadrilan, baina galdu egin ginen eta ez genuen bide zuzena aurkitzen. Batek gorantz jarraitzea proposatu zuen, baina azkenean beherantz joatea erabaki genuen, errekarantz eta eskerrak. Zorionez, ilundu baino lehen iritsi ginen herriraino. Eta zu, norantz abiatzen zara denbora librea duzunean. Eki meditazio zentroan dago, eta behinat horrantz abiatuko da aparkatu eta gero. Bai, Beñat? Aparkatu duzu? Oso ondo. Aizu, bada ezpada, ez ekarri erreminta kaxa osoa, Metroa hartuta nahikoa. Neurriak hartuko ditugu gaur. Oso ondo. Orantxe arte, bai. Norantz kasua bizigabeekin bakarrik erabiltzen da, eta batek hartu duen norabidea edo bidea adierazten du, baina helmuga zehaztu gabe. Kontuan hartu, nora kasua erabiltzen dugunean, helmuga adierazten dugula. Ikusi bi kasuen artean zer diferentzia dagoen. Nire lankidea etxera joan da. Helmuga etxea da, eta ara joan da. Nire lankidea etxerantz joan da. Etxera joateko bidea hartu du, baina ez dakigu etxeraino, helmugaraino iritsiko den. Norantz kasuaren markak hauek dira. Mugatu singularrean, erantz, pluralean, etarantz. Mugagabean bi aukera daude. Etarantz izen arruntekin eta erantz izen bereziekin. Kontuan hartu parentesi arteko hori kontsonantez bukatutako hitzekin erabiltzen dela lotura gisa. Adibideekin hobeto ikusiko dugu. Opor hauetan kostalde erantz joango gara. Norantz mugatu singularrean deklinatu dugu. Kostalderantz hitza. Mendizaleak goiko baserri etarantz joan dira laguntza eskatzera. Norantz mugatu plurala da kasu honetan. Zein herri tarantz joan zara? Mugagabea da. Zein galdetzailearekin mugagabea erabiltzen da. Herri izen arrunta da. Presak nabil eta banoa oinati irantz. Mugagabean deklinatu da. Oinati izen berezia da. Erakusleekin eta leku aditzondoekin berdin jokatzen da. Ikus adibide hauek. Euritik babesteko zuaitz horietarantz joango gara. Honantz zatoz, bidera aterako naiz. Euskal Herriko txoko desberdinetan ahoz beste forma batzuk ere erabiltzen dira norantz adierazteko. Norantza, noruntz eta norantzat. Orain ariketak. Helmuga adierazi nahi badugu nola galdetuko dugu. Lankidea etxera joan da, ala lankidea etxerantz joan da. Lankidea etxera joan da galdetuko dugu. Bete hutsuneak norantz kasua erabiliz. Opor hauetan kostalde erantz joango gara. Mendizaleak goiko baserri eta arantz joan dira laguntza eskatzera. Presak nabil eta banoa oinati erantz. Euri ari du eta babesteko zuaitz hori eta arantz joango gara. Nora kasuan helmuga zehazten da. Norantz kasuan helmuga ez da zehazten.
Norantz kasuaren deklinabidea mugatu singularrean eta pluralean eta mugagabean. Erakusleak norantz kasuan. Leku adverbioak norantz kasuan. Agur eta ondo segi.